Eta, bueno, bagoazen, pixkat azalduko dizuegu, honek bitxa ateratzen duen bitarten, gazta lehiaketa baten, pixkat puntuak eta hori nola den. Beraz, lehenengo eta ben gaztak onela datoz. Bai, eta hemen, behitu, lehenunean, izan gendun Aitor Urienen bideoa nola ginen Urien gaztak eta bera lehiaketetan ibiltzen ginen, eta berak esaten zuena, ez? Berak egiten du lote bat, gazta lote bat egiten du, ez? Eta gazta lote hori berak ikusten du, probatzen du, irekitzen du bat, eta ikusten du, wow, ez? Kanpotik lehenko eta badaki, polita da, ero ez? Eta goxua da hola, ez? Baina ondokoa, eramaten dut, igual ondokoa, hartuta dana pitxatuta dago barrutik. Ez dakizu inoiz, ez dakite, ezin dute ireki eta ja ikusi perfecto dagoela gero hartu itxi berriro kolakin eta aurkeztu, ez? Orduan hor badaukate, hartzaile badaukate zailtasun bat. Handicap. Lehenengo egiten duena, jaiane, a ber, hartu pixate... Bai, venga. Venga, papela eta oligrafoa. Lehenengo eta behin, gaztak heltzen dira, maira horren, erditik moztuta. Erditik, hau da. Erditik moztuta, eta erdi batek izaten du, normalean, letra bat, online, txak, txistatuta. Orduan, letra hartzen du, K, jaione, K apuntatu. Venga, ba. Orduan, hartzen dugu, eta normalien, mailan 3 pertsona goten dira. Hartzen du batek, eta kanpotik behiratzen dugu, txura zemuz da hon. Hartu, ikusten da hemen pixkat, barrurantza egiten duela, ikuste duzu? Bai. Pixkat tank, barrurantza, ez da rektoa izan beharko zen, ez? Gero behiratzen da, azala, behiratzen da, itxura aldetik, ez? Forma, borobila bada, tamaina handia, txikia bada, pixkator behiratzen da, normalen pixuan antzere biltzen diredanak. Eta gero, ja, azalakin hasten da, ez? Azala behiratzen da. Forma aldetik zemango diogu. Forma aldetik? Ni 8 terdi. Bai, hainbeste? Nik bai. Nik ez. Venga. Ez. Ni 7 terdi eman behar nion 8. Ez utzako netzako. 16 terdi, zati bi, zenba dator? 8 eta 25. 8, maia oso forman. Azala, ondo, hemen ikusten dituzuen marratxo hauek, hau izango zen regillanak, hau normalian pixkat jetxi iten du, saiatzen da ez ikusten, gero behai ikusten da kolore aldetik eta dana uniformea dan, kalsifikazioak, hemen ikusten zaio kalsifikazio bat, beste bat. Eta oiala. Horre, behitzen da, oialan pixkat, oiala gustatzen da, ez da, espada holan, hemen iten diola olako kriston oialakin zulo handi bat, erolako bat, hemendik, kalsifikazio bat hemendik ikusten da, baina bestela ez da... Hau da, oial santuak aineko marka uzten ez duen bitarten? Hori da. Eta hori izaten da, normalian, rejilla, ez da, beti egoten dienez, alde bat lehenengo gero buelta ematen diote, gutxiago ero geratzen da. Baina, ez da, holan bez, faio handi bat. Ni 7 terdizuk. Bai, venga, 7 terdi, bota jo, zazalde, venga. Gero, urrengoa da... Kolorea. Mamiaren kolorea. Bai, mamiaren kolorea horiskaldera izan behar du normalean, kolore aldetik eta, hemen ikusten zaizkio honek puntu hauek eta hori kalsifikazioak eta izango ziren. Bai. Gero azkenen difuminatze hori nola doan. Bai, gero, hori izaten da, nola duke izena? Marko. Marko, ez horrek, bai, beste... Izen badauka, bai, erdeaz, ateatzen zait euskaz. Ba, esan, erderaz? Bordea. Bordetu, bordelainer. Sí, bastante borde. Hemen, ez da oso markatu izan behar, pixkat nabaritu behar zaio, kanpotik helduago dagoela, baina ez da oso markatu izan behar. Batzuk izaten dira kolore batekoa dena. Orduan, kolore aldetik eta, 7. Venga, 7. Venga. Gero, begik izango dira, o... Datorren barneko zuloak, hori da. Zuloak, ez? Begiak esaten dana. Bieratakoa daude. Izan aldia lizuk, ezer gabe, hau da, begi gabe, hori itxuak, horrek 8 bat ematen die beti. Hori ja, automatikamente, ikusten danean bat itxua dela, 8. 10 emateko izan behar dira, arroz aldeak bezalako olako puntu txikiak, baina danean banatuta izan beharko ziren. Hemen ez dauka... zulotxoak izan beharko ziren, zulo txiki batzu moduan, danetik pixkat, eta hori ja izango zen oso ondo goteko. Eta ero, ja zulo handik eta agertzen badia hemen bezala, hauek, eure kabernak deitzen dizkietela, kabernak, ero olako grieta handi batero, ja horrek, jaitsi egiten du puntuazioa. Orduan, hemen ikusten duzu. Eta honik ez du esan nahi txarra da honik, ez da gutxio ere, baina ez da gazta irabazle bat.
Hau Ez da mis baterako, hori da, mis eske azkenean gaztarako, hor edo esaten mister dana, gaztarako. hor askotan gertatzen da txapelketa hauetan, ez? Kuadriakin jateko handauden gaztak denak bikainak. Baina txapelketa irabazteko ez, eta hor bilatzen izana gazta honena. Orduan, ez da misa. Edo mister. Edo misterra, hori da. Orduan, honek ikuste duzu, zazpi batero emango dio, 6:30. Han ere batzutan izaten zen, honi 9 eta, honi 6. Bueno, izango geha esku zabalak, venga, 7. Vale, Baina benetan, denak zeuden. Eta gero, ezberdina puntuazioa. Testura. Hauek, egiten dira, lehenengoak puntuazioa ez da hain garrantzitsua. Osea, gero ja honek egiten die bider bat. Baina gero ja daude, bider bidea hortik aurrera, ja, testura, zaporea, usaia eta hoiek bai altzatu egiten die puntuazioak. Orduan, ez da berdina, itxuran 10 bat ematen badiogu, ero zaporean 10 bat ematen badiogu. Zaporean 10 daukana da bider bi, orduan da 20. Orduan, horre die garrantzia. Itxura eta, bueno, egia da jan alduzula, gazta bat, dala, zoragarria eta dena 10, baina igual hasieran jarri itxuran, olako zuloak indagon da, eta 7 jarri izkiozu, eta ez da gaztali irabazle bat. Orduan, gero beti iten dana, olako kuinatxo bat mozten da, jak? Hau da masterclassa Hau, zuentzat, usten da hemen bertan, hau izango zen, gazta irabazlea bada, honegatik ordaindu behar dituzue gaur 16.000 euro, erdi honegatik, 16.000 euro. Goraka dijo hau, Pixkanaka, bai. Izkinak entzen izkio, eta ero jendana, mostuten die 2 hiru pusketa, segun zenbat epaimaikide dien, bat estraitu, eta lehena, usaia. Usaitu, eta garrantzitsua, usaimena ondo hartzeko, momentua nolan kraskatu, eta sudur zulota jarri. Ja jaten zara, usaindura, usaia ono. Arra. Usaimenak deitzen dizu gazta hau daztatzera. Bale, usaimena 9. Zuk? Bai, bai. Eta testura... Horruzten dizo are txiki bezala, ez? Bai, hasieran krematxu da, ondo, baina gero atzean, bukaeran, 7. bolatxo moduan, area moduan ikutan. 7. Bai, 7 asko jota, baina... Zaporean, testura... Eta gero, niretzako Idia Zabal gaztak pikatu inbardu pixkat hemen, atzean. Zaten da, retrogustroa, atzean geratu inbardu. Retrogustroa da jakera. Jakera, utzi inbar dizu atzean. Gero, janda gero, denbora oraindik hor geratu inbar da hor. Geratzen da. No, bai. Zenbat? Zenbat? 8:30. 8, bai. Bai. Eta zaporea? 9. Bai, ez? Bai. Horre emango jo altua. Beraz, Gozua, gazta oso ona. bai, 16.000 euro ordaindu daitezke gazta erdi horrengatik. Sukaldea eta egon gelak inberdie. Vale, gero garrantzitsua. Claro, gazta honen ondoren beste bat hor. Eta, atzean, zaporea utzi badigu, garbitzeko zeiten da. Zaharra. Probatu zazu egun batean. Jantzazue gazta, eta gero, zagarra tal bat, hartu. Konzeptua pixka sushi aldaketa hortan, onako jengibrea, da, erabiltzen den bezala? Bueno, ba, listo. Hartu, zagar pusketa jan, azidoa dago beto, eta honek, erabat garbitzen dizu haua. Pusketa txiki batekin, Ur pixka bat, eta venga, hau, esate zai antolakuntzei, parkatu, ja, bukatu du, eramaten dute, eta hurrengo gaztek hartzen dizute. Eta berriro, berdina. Eta horrela, bueno, gu zegoman izan genituen? Hemen daude. Zenbat izan ziren? 10, 12. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. 13. 13ak 2 maila egon ginen, eta 13ak 2 mailak dastatu genituen. Ordizi bezalako lehiaketa batean, ero Gernika batean, claro, ordizin ez da, ia 60 aurkezten dira, 50 piku. Denak ezin ditu superatu. Orduan hor egiten da, 3-4 mai jartzen dira, 4 mai ero, ez, egoten ziren uste, 4-5 mai, eta mai bakoitzak 10 dastatzen ditu. Eta mai bakoitzetik ateratzen da 1, 2, 3, ero bat ere ez. Hori zer da? Orduan finatu inbarzera ondoko maikoa. Osa, ondoko maikoak
finalera pasatzen dira bakarrik, mai bakoitzak ateratzen dituna bere 10-etatik. Eta agian, mai bat zure lotean tokatzen zaizkizu, mai batek 4 pasatzen ditu finalera, eta beste mai batek ez du pasatzen bat ere, ez? Ja. Ez? Orduan, horriten da, ja hasierako garbiketa, baina denak ez ditu probatzen. Ez? Playoffa. Hori da, bai. Baina, playoffa hartan, fiatu daza ondoko maia zer bere irizpideaz. Hori da. Zekero, zu finalean zaude eta finalekoak bai dastatzen dituzu denak, ez? Eta finalean, imaginatu zure mailan, kriston gaztak atera dira. Eta ondoko mailan, denak jun dira erdipurdikoak eta bat pasatu dute, baina bueno. Eta zu finalean zaude, ikartzen dizute gazta bat, eta esaten duzu, hau finalera nok pasatu du. Zezu zaude, zure mailan egon diren finalera pasatu dituzun 4ekin da esaten duzu. Hau ez da heltzen, gure mailan egon dien, ez da horpora ere ez da heltzen. Baina hori da, azkenean zer egon dan, ez? Hori da, bueno, eta hor ja, gero danak, gero azkenean, danak dastatzen ditu ja denak, finale heldu dienak, mai guztiek eta hortik jatartzen da irabazlea. Orduan, bueno, txapelketa hauetan tramparik ez da egoten, bat ere ez, egia esan, eta denetan mai guztietan beti egoten da aditu bat, hori, Idia Zabal denominaziokoa, eta gero, bueno, normalen sukaldari, gero mundu hortako jende, esan dezagun, pixkat. Aurpegi jartzen duenak azken finen pixkat irudi bezala. Bai, eta bueno, beste, bere iritzia ere kontutan hartzen da. Ondo egoten da beste ardura duenena, bertakoena, esateko ze jarraibide egin behar dien, eta, bueno, gero, beste entoke persona da. Oso,